piratak berez festa dute helburu eta festak antolatzeko edo festak eredu baten inguruan antolatzeko sortu ziren. Beraz, gozamena bera izan da nahiko erdigune, nik uste urte guzti hauetan eta jarraitzen du izaten, ez? Azken finean, festa eredu bat bazegoen Donostian, baina festa eredu hori ez zitzaigun nahikoa iruditzen, edo ez genuen behar bezala gozatzen, edo ez zan gure gustukoa. Eta gabezia hori estaltzeko edo helburuarekin eta bestera batera parrandaiteko, gozatzeko, ondo pasatzeko helburuarekin sortu ziren piratak. Orduan nik uste oso presente dagoen zerbait dela, ez? Hori da, azkenean festa dira egunerokoaren parentesi bat, ez? Eta festaren oinarria da, nik uste batez ere deskonektatzea, gozatzea, eta orduan garai batean zegoen festak, ez zion aukera ematen igual denoi nahi genuen bezala gozatzeko, edo ez zegoen eskaintza bat denontzat, edo ez zen gure eredua, orduan nik uste orain helburua bentzat nagusia hori dela, gozamena. Alde batetik, egon diren zailtasunak izan dira administratiboak edo instituzionaldetik izan ditugun oztopo edo mugak, baina gero beste aldetik izan da nola uztartu azkenan lana edo antolakuntza, hau da guk geuk festak antolatzeak duen lan karga eta gozatzea bera, ez? Orduan nik uste oraindikan bide hortan gaudela, ez? Nola antolatu lana eta aldi berean denok gozatzea, lankarga ondo banatzea, antolakuntza potente bat izatea, eta nik uste bide hortan gaudela, ez? Hori da zailtasuna eta asko ari gara ikasten bide horretan ere. Bai, azken finean duela urte batzu pasazitzeguna izan zen, piratak urteen ondorioz dira azten, ez piratak, baizik eta piraten eskintza, ondo azten, baina piratak gutxi gora bera berdina ginen. Orduan iritsi izan momentu bat nun lankarga izugarria handitu zen urten ondoren, eta guri aste nagusi bat antolatzeak suposatzen zigun lan egitea, eta ia parte sartzea. Ez? Orduan, batean genuen klak hori eta esan ezin dugu horrela jarraitu, ez? Adibide garbiena abordatzea da gure gitarautikan ekimen ezagunena eta parte hartzea handiena daukana. Milaka pertsonak hartzen dute parte eta noski hori antolatzeko 100 pertsona behar dira, bolondres lanean. Ia pirata batek ere, ia antolakuntzan gabiltzan pirata batek ere ez dugu parte hartzen. Abordatzen lan egin behar dugulako egun horretan. Sekulako karga daukalako horrek eta goizeko 5 gutxi gora bera, goizeko ordu biak arte lana dagoelako, ez? Orduan, hor duela urte batzuk ikusi genuen behar handi bat, eta gaina astean zehar nekatzen juten zea, espero ez diren gauza gertatzen dira, eta tensioak sortzen dira ere bai gure artean, ez? Eta askotan gure arteko tratua ere bai ez da behar bezain goxoa izaten, nekatuta gaudelako, 1000 gauza egin behar direlako, zustekoren bat gertatu delako, eta bar. Orduan, bentsat duela urte pare bat konturatu ginen guzti honetaz, eta orain egia hor mekanismoak jarri nahian martxan edo jartzen martxan, honi aurre egiteko, eta ez soilik parte hartzea, baizik eta jaien antolaketa ere gozagarria, divertigarria, polita izan da bila, ez? Eta horri aurre egiteko adibidez sortu ziren kofradiak, hau da bai egitaraua denen artean banatzeko eta baita ere eskaintza zabalagoa izateko, eta gero ere etengabeari gera sortzen lantalde ezberdinak lana banatzeko, eta gero ere bakoitzak gustoko duen arloan lan egiteko, ez? Hau da batek diru zaintza gustoko badu, hortan lan egiteko, beste batek musika arloan, eta orduan lana banatu, eta nik uste ari gerala pixkanaka arazo horri aurre egiten, eta hori mekanismo bat izan da, hori kofradiak eta lantalde ezberdinak sortzea, eta zabaltzea lana, denen artean. Nik uste baintza ipatu ditugunak, ez? Momentu batean nik uste garrantzitsuna da konturatzea gertatzen ari denaz, eta zergatikan momentu batzuetan ez da nahi bezain atsegina kaso antolaketan aritzea.
Eta ondoren, pentsatzen hastea nola egin aurre horri, eta nik uste zenbait mekanismorekin asmatu degula hortan gauditzare, bai. Adibidez, duela pare bat urte lantalde espezifikoa sortu zen, zaintza lantaldea. Elkarren arteko harremanak zaintzeko, era atsegin batean lan egiteko, azken finean dena bolondresa gera, ez? Orduan, berez gustoko degulako gaude hor, beraz, izan dezagun gustoko. Lor dezagun polita izatea, atsegina izatea, eta ondoren, batzutan tontakeria dirudite, baina detaile txikiekin ere asko egiten du, ez? Adibidez, bilera baten ostean, bileran egon geanok geratzea, zurito bat hartzen, drago bat hartzen, kafetxo bat hartzen, baina bilerakoak ez diren beste gaiei buruz, ez? Edo, kofradiak aipatu ditula gaiik, kofradien artean edo kofradia batzu behintzat ere egiten ditugu planak, ez direnak bilera bat, ez direnak aste nagusi bat, ez direnak lana, ez? Egun pasa bat, afari bat, asteburu pasa bat, zerdakit nik, lagun arte txiki bat osatzeko, orduan, era horretan gero ez digu batera alperkeriaik emango edo gutxiago emango digu behintzat bileretara joateak pertsona horiekin, ez? Beste espazioak, beste testuinguruak konpartitu dituzu, eta ja lankideak baino lagunak bihurtzen hasten zeran momentu horretan, bilera dela, bilera da, berdin du, ez? Beraiekin egoteko joango naiz, beraiekin egon nahi, gustora nago, orduan, holako detailetxoekin askotan, hori, elkarrekin konpartitza bestelako espazioak, bestelako testuinguruak ez direnak bilerak, lana eta txandak. Ez? Eta gero ere, azkenean piraten mugimendua edo ez dela mugatzen aste nagusira bakarrik, ez? Hori da, momentu gorena edo, baina gero azken urte osoan zabaltzen da, ez? Eta ikaskuntza ze ikasi dugun eta nik uste antolakuntza aldetik, asanbladak egiteko modua beti ari gara eztabaidan nola hobetu, nola hartu jendean denen iritzia kontuan, nola sentitu daiteke jendea eroso horrelako egoeretan, asanbladetan edo, baina baita ere nola erakarri jendea eta etengabe ari gara horrelako zen mekanismo egin behar ditugun edo pentsatzen hor nik uste ikasi asko ari gerala ikasten hori nola hobetu eta batez ere hori zaintza ez, nola sentitu daiteken mundu guztia ondo, nola hartu dezakegun denok parte eroso, nola sentitu gaitezken denok pirata eta horrela batixe komentatu ditun gauza horiek, bileraz kanpoko egoera horiek dira jendea erakartzen duten gauzak, ez? Eta jendean artean sortzen dien harremanak eta nik uste dut guztia kontutan izan da gure helburua dela piratak maila berean izatea erakargarri, bai antolatzen dagoen aste nagusian edo jai ereduan parte hartzeko eta baita antolatzeko ere. Divertigarria izan dadila gure egitarauan parte hartzea eta divertigarria izan dadila egitarau hori antolatzea ere. Era horretan astea ekarriko du, jende berria gerturatzea, jende anitzagoa, zabalagoa, desberdinagoa, ez? Donostian aniztasun oso handia daukagu. Herria handi bat besterik ez da Donostia, baina aldi berean anitza da. Orduan, alik eta jende desberdin gehiena gerturatu dadila eta eroso sentituta gustora, ez? Orduan nik uste helburua hori degula. Antolaketa bera polita, erakargarria, divertigarria izan dadila, ala perezarik edo ez emateko, edo ala jendei ez kostatzeko gerturatzea eta irekia alik eta erosoena izan dadila, ze batzutan kosta egiten da, deno dakigun horra dien zerbait antolatzen, baina kosta egiten da jutea zerotik, ez? Ate joka eta esatea kaixo zurekin eztabaidatzera nator bileretan, edo gauzak egin nahi ditut, orduan pausu hori ematea ere alik eta errezena izan dadila. Nik uste bideo hortan gabiltzala eta oraindik asko daukago egiteko, eztabaidatzeko, nola hobetu, baina ari da mugimendua zabaltzen, nik uste jendeak ere ikusten duela, hori ez, bolondresa gerala, lan asko egiten dugula, baina era berean oso ondo pasatzen dugula, eta nik uste ditugun helburuak betetzen direla, orduan bideo honean gozela. Donostia abordatzea. Hori da.